Baina barrubia jateko ere, aste santuraino itxaron behar, udaberria. Ez naiz bizi ailegatu txemarik gabeko beste negu baten muturrera. Hotzak erreko nau, panpos, ez naiz osorik ailegatuko. Orduan, berriz, leihoan kobrezko akazien eguzkiarekin batera udazkena daiola, Antxon eta ni ardo gorrizko kopa bat eskuan, musugorri eta algaraz, baina Antxonek ez du ardorik edaten. Agian, granadinazko freskagarri bat, Pamposek bi eskuekin eta nik eskuinekoarekin akaziazko eguzkiak berotzen duen bazterrean, lehoiaren gainean, ezkerra magalean, Panpox eta biok aurrez aurre. Haren eskuineko hanka nire belaunen kontra, udazkeneko igande arratsalde batean, Antxonen ile horia burutik beherara dariola eta algarak natarekin, biok zuriz jantzita, zuretzat, Txema, eta eskuetan sagar gorri bat. Hortz zuriak algaratan, zangoak eguzkirantz luzatuak, akaziazko eguzkia kristalaren beste aldean sutan, eta pinu usaina, ez, hobe menda usaina. Orduan, Txema, gelara sartzerakoan, ustekaberik gabe, bihotza eguzkiz, nataz eta algaraz betea. Orduan konturatu litzateke Txema zatoz, zatoz. Alde eginez gero, ezagutu dituen maitasunezko istorioak gezurrezkoak direla, gurearekin konparatzen balira. Algarak bularretik behera, olatutan, txilborra urrez betetzen. Oroit zaitez, nolako zoriona, zeure gorputza deskubritzen zenuenean akorda zaitez. Baina ustekaberik gabe, Txema. Orduan, konturatu zinateke beste istorioak kartoizkoak izan direla. Kartoia akazien urrearen truke. Diamante lainotua zilarrezko algaren truke. Lepoa igurtzitzen, baina ustekaberik gabe.